Ikusiko zu, 50 sombras de Greyko tipo hasi berri irituko zaizu nere ondoan, Herria den tente potente. Hori da, izugarri gustatzen zain gazteek euskera erabiltzea sexua praktikatzeko. Horrek erakusten du gure hizkuntza bizia eta sasoitsua dela. Euskera leku guztietan egon behar du presente. Ja, zo bezala ez da? Ala, no me jodas, Kike Munarriz, hemen bai! Asko bestela uste badut ere, euskera hizkuntza ezin hobea da sexua praktikatzeko. Ezagutzen dituzue larrua jo esateko ditugun sinonimo guztiak? Txortan egin, ñaka egin, larrutan egin, tangoa jo... Ba ez, nahikoa dugu tarteka praktikatuta. Masturbatzeko ere mutilentzat partxisean jokatu, neskentzat arratoiak likatu, moderno askoa. Eta bide batez, por cierto, zer moduz moldatzen da zure mutila ohean? Ze zure aurreko mutilak hemen zeuden, eta hemen, eta hemen, eta hemen... Aizu maitia barkatu. Aurretik rollo pare bat besterik etzen ditu izan esan zenian. Eta etziala izan gaina oso. Bueno, agian baten bat ahaztuko nuen. Bai ederra dela maitasuna.